eta gaiaden Fernando Barrenaren hitzak erentzungo ditugu minutu bateko tartea. Euskal Herriak bere etorkizunaren alde egin duen borroka historikoa funtsean fasismoaren kontrako borroka izan da. Guk herrien Europa defendatzen dugu, Europa libre baten aldekoa gara, involuzionismo eta reakzionismorik gabea. Ultraeskuinaren aurrean eta Europan gerra hotsak entzuten hasiak direnean, EH Bilduk Euskal Herri osoko hautagaitza bat proposatzen dizu, nazio bat garela eta erabakitzeko eskubidea daukagula ozen esateko, antifasismoaren aldarria egiteko, eta bakearen apologiatik Euskal Herriak erreferendunean NATO-ri ezezkoa eman ziola gogoratzeko. Eta hori guk egin ezean ez du beste inork egingo. Euskal Herria Bildu da kilometro zeroko ezkerra. Ekainaren 9an eman botoa Euskal Herria Bilduri orain errepublikak. Eskerrik asko. Eta azken